Nafarroako motivazio politikoko biktimen aitortza eta erreparaziorako batzordeak estatuaren eta eskuin muturraren 75 biktima aitortu zituen 2025ean Martin Zabalza Nafarroako gobernuko memoria eta bizikidetza zuzendariak esan duenez. Oraindik batzordeak badulan aurretik, izan ere, orotara 217 eskaera egin dira eta horietatik 106 besterik ez dute aitortza jaso. Europako batzordeak behin-behinean aplikatuko du Mercosurrekin akordioa. Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak iragarri du Europar Batasunaren eta Mercosurren arteko akordioaren merkataritza atala behin-behinean sartuko dela indarrean Argentinak eta Uruguaik berretsi ondoren. Europako Parlamentuak argi berdea ematean beteko da akordioa osorik eta Euskal Herriko milaka laborariri eragingo die. Aitor Esteban Eusko Alderdi Jeltzalearen Euskadi Buru Batzarreko presidenteak Nueva Ekonomia Forum gosarian adierazi du une honetan igerilekuan ez dagoela urik estatus berriari dagokionean, edozein kasutan buruzagi jeltzaleak adierazi du EAJak, EH Bilduk eta PSek negoziatzen jarraitzeko borondatea dutela. Arratsalde hon eta ongi etorri Petronorrek muskizen duen findegian bentzen oizuri baten ondorioz, Eusko Jaurlaritzak muskiztarrei prebentzio neurriak har ditzatela ohartarazi diete. Eusko Jaurlaritzako osasun sailak baina arratsaldeko lehen orduan kendu ditu prebentzio neurriak. Eusko Jaurlaritzako ingurumen, segurtasun eta osasun sailak jakinarazi du Petronorrek muskizen duen findegian izandako intzidentzia baten ondorioz bentzeno kontzentrazio puntualak atzeman direla. Neurketen arabera, metro kubikoko 80 eta 152 mikrogramo arteko balioak erregistratu dituzte ostegunean, otsailaren 26an, goizeko 10 eta 4 11etara, Muskizko San Julian auzoan. Horren aurrean, Jaurlaritzak prebentzio neurriak hartzeko eskatu die herritarrei. Osasun sailak bertan bera utzi ditu prebentzio neurriak ostiral honetan otsailaren 27an. Ez da halakorik gertatzen den lehen aldia. Iazko abenduan ere antzeko istripua izan zen findegi berean eta bentzeno kopuru handiak pilatu ziren muskizen. Joan den igandean otsailaren 22an gainera instalazioa hainbat orduz geldirik egon zen argindarra eten izanagatik eta laino beltzak sortu ziren inguruan. Petronorrek adierazi duenez, airean hautemandako bentzeno mailak erritmo azkar eta progresiboan egin du bera. Hala ere, LAB eta ELAk egoera salatu dute. Langileak atzotik esposizioan egon direla eta enpresaren aldetik informaziorik jaso ez dutela azpimarratuta. Sindikatuek eskatu dute langile guztiei bentzenoarekiko esposizio mailaren berri ematea substantzia kantzerigenoa dela gogoraraziz eta instalazioko jarduera etetea. Bestetik, Stop Variante Las Carreras plataformak mobilizazioa deitu du igande honetarako. Manifestazioa Abantoko Trinitate plazan hasiko da eta Petronorren kanpoaldean amaituko da. Plataformaren arabera egoera oso larria da eta erantzun argiak, gardentasuna eta konponbideak exigitu dituzte. Nafarroan bestalde bertako D ereduko ikastetxe publikoetako zuzendarien elkarteak hurrengo ikasturterako matrikulazio kanpaina aurkeztu du. Kanpainaren helburua familiei euskarazko hezkuntza publikoan onurak ezagutaraztea eta D ereduaren aldeko apustua indartzea da. Nafarroako D ereduko ikastetxe publikoetako zuzendarien elkarteak 2026-2027 ikasturterako matrikulazio kanpaina aurkeztu du ostegun honetan Iruñan. Azaldu dutenez, hezkuntza publikoaren konpromisoa berresten dute. Euskaraz, inklusiboa, eleaniztuna eta kalitatezkoa den hezkuntzaren alde egiten baitu. D eredu publikoak eskaintzen duena eta bermatzen duena da euskaraz ikastea, ikasleek euskaran maila bikaina lortzea eta horrekin batera baita ere gaztelanian maila altua lortzea eta nola ez hirugarren hizkuntzaren ikaskuntza erraztea ere. D eredua publikoa, anitza eta inklusiboa da.
Nizeren helburua familiei D ereduko hezkuntzaren abantaila pedagogikoak, kulturalak eta sozialak gerturatzea da, baita irakasleen eguneroko lana ikusaraztea ere. Izan ere, zabaldu dituzten datuen arabera, gaur egun Nafarroan 184 ikastetxek eskaintzen dute D eredua, eta hezkuntza publikoko 22.135 ikasle daude eredu horretan matrikulatuta. Datuek ohartarazi dutenez, proiektuaren sendotasuna eta konfiantza handitzen ari dela erakusten dute. Bide batez, iragarri dute aurten Peio Reparaz, Zetak taldeko abeslariaren eta Usoa López ikertzailearen laguntza izango dutela. Euskal Herri osora edatzeko asma duen tokiko moneta propioa sortu dute eta Hego Euskal Herrian urte amaierarako erabili ahal izango da Oarsoaldean eta Baztanen. Asteazken honetan aurkeztu dute gure moneta proiektua herriz herri moneta bat bazkidetza kanpainarekin batera. Gure moneta proiektua aurkeztu dute asteazken honetan Errenterian, Ipar Euskal Herriko euskoa inspirazio iturri duen egitasmo. Euskal Herri osora edatzeko asmoarekin tokiko moneta propioa sortu dute eta Hego Euskal Herrian urtea amaierarako erabili ahal izango da Oarsoaldean eta Baztanen. Proiektuko arduradunek azaldu dutenez, Ipar Euskal Herrian dagoen euskoa da Europako tokiko monetarik garrantzitsuena eta indartsuena eta haren eredua jarraituz sortzen ari dira divisa berria, etorkizunean mugaz gaindi erabiltzeko asmoarekin. Tokiko monetak estatu bakoitzean diru ofizialaren osagarri dira eta neurri batean tokiko ekonomia indartu eta aberastasuna bertan mantentzeko helburua dute. Divisa berriak oraingoz ez du izen ofizialik ezta diseinu zehatzik, baina jakinarazi dutenez hauetako bakoitzak euro bateko balioa izango du. Euskal Herriko 7 lurraldeetan erabiliko den lehen tokiko moneta ahalik eta azkarren ezartzeko, herriz herri moneta bat bazkidetza kanpaina jarri dute martxan. Honen bidez 2026ko azken hiruhilekoan Oarsoaldean eta Baztanen erabiltzeko aukera izango dute, eta ondoren pixkanaka herriz herri Euskal Herri osoan zabaltzea dute helburu. Hogeita 5 urte bete ditu Antxeta irratiak eta ekitaldi berezi egin dute ostegun honetan Irungo Fikoban. Musika, dantza, zirkua, arte plastikoak, bertsoak eta kantuak uztartuta eta azken 25 urteetan bidelagun izan dituzten batzuk elkartu ziren bertan. Ordubete eskaseko ekitaldian irratiaren 25 urteko ibilbidea oroitu eta urtemuga ospatzeko. Udalerri Euskaldunen mankomunitateak UEMak lurralde estrategia euskararentzat aurkeztu du. Helburu argia da, euskararen indarberritzean norabide aldaketa proposatzea eta bereziki lurgune euskalduna sendotzea eta babestea. Azken hamarkadetan euskarak aurrera egin du ezagutzan eta eremu formaletan, baina datu soziolinguistikoek diote kezka badagoela. Euskara indartzuen dagoen tokietan ere ahultze zantzuak ageri dira. Ikus dezagun sakonago UEMak proposatu berri duena. UEMak bere gain hartu du lurgune euskaldunenaren etorkizuna bermatzeko ardura eta erantzukizuna helburua argia da euskara nagusi den lurralde eremua babestea sendotzea eta edatzea horren bidez euskararen indarberritzea auspotzeko. Egoera egun baina nolakoa da Euskal Herrian? UEMako lehendakari Martin Aramendi kontatu digu. 2025ko uztailean aurkeztu genuen, azterketa demolinguistikoa, 2036an euskararen egoera zein izango den, hainbat eragilerekin ibili gea hori partekatzen, aurkezten, haien iritziak jasotzen eta kontuan hartzen, eta diagnostika nahiko partekatua da. Egoerak bere horretan jarraitzen badu, hau da, orain arte egin deguna edo egiten ari garena egiten jarraitzen badegu, ez badegu ezer aldatzen, 2036garren urtean arnasgunerik ez dugula izango. Eta horrek hautsak garatu ditu, hautsak garatu behar zituen, eta orain gaur aurkezte dugun euskararentzat lurralde estrategia hau, pixkat hori iraultzera edo hori konpontzeko bidean jartzera dator. Gaur-gaurko Hego Euskal Herria 96 arnasgune daude. Hau da, 96 udalerri euskaldun dira 160 gorakoa dutenak euskararen erabilera sintetikoa. Alegia kaleko erabileraren eta etxeko erabileraren arteko batez bestekoa. 160tik 180 bitartekoa dutenak arnasgune erasanak dira, 75 udalerri guztira, eta 180 gorako euskararen erabilera dutenak arnasgune beteak dira, 21 udalerri daude Hego Euskal Herrian.
Bada arnasgunen gainbehera agerikoa da, eta 10 urte barru arnasguneri gabe geratzeko arriskoa dugu UEMaren arabera. Inguru euskaldunak ahultzak ordea euskararen egoera orokorra larriagotuko duelakoan daude. Guk ikusten duguna da, azken urte luzetan, politika bat eta bakarra egin dela Euskal Herri guztirako. Eta gara horrek, guria bezalako herriak, herri txikiak, herririk euskaldunenak esan dezagune arnasguneak, pixkat aztuta edo izan ditu, ez? Bazirudien, horietan dena eginda zegoela. Baina herri txikietan bizigarenok badakigu egoera aldatzen ari dela. Eta azken batean, lehen aipatu dudan, Xiadekoren azterketa demolinguistiko horrek ere, agerian utzi du sumatzen genuena. Hau da, gure herrietan ere atzera egiten ari gara. Eta hor, hainbat faktore daude, kanpotik etorri den jende multzoa onditu egin da, gazten ikusentzunezko ohiturak aldatzen ari dira, hor euskararen kontsumoa oso txikia da, baldin badago, kasu batzuetan bat ere ez, eta horrek guztiak ekarri du gure hizkuntzak geldialdi batean sartzea eta zenbait kasutan atzeraldian ere bai, erabilera datuak aurten egingo da, kale neurketa berriro, 4 urtez behin egiten dena, eta hor ojala hala izango ez baliz, baina uste dugu datuak duela 4 urtekoa baino dezente okerragoak izango direla. Egoera irautzeko euskararentzako lurralde estrategia bat proposatu du UEMak. Lurralde estrategia honek 5 irizpide ditu, mapa bat, eta helburua da bi oinarri nagusi ditu, ezta? Bata da, geldialdi edo arnasgunetan bizi dugun atzeraldi hori iraultzea, eta horiek indartzeko bidean jartzea, eta bestetik, hizkuntz politikan lurralde ikuspegia txertatzea. Lurralde ikuspegitik antolatzen bada hizkuntz politika, iruditzen zaigu balio duela arnasguneak indartzeko, arnasguneetan euskara biziberritzeko pausoak azkarrago emateko eta eraginkorragoak izateko. Ikusten duguna da, arnasguneak eta eremurik euskaldunenak oso importantea direla gainerako lurraldeetan ere euskara biziberritzeko. Adibidea jartze aldela, ez dakit, arnasgunetako jendea unibertsitatera doanean edo lanera doanean edo gune horietan eragiteko. Jende hori zenbat eta aldunduago eta zenbat eta aktiboago egon, eragin asko hobea izango du beste eremu horietan ere. Orain, arnasgunea galtzen baditugu eta kontzientzia guztia galtzen badugu, Euskal Herrian ez, euskaldunduko dugu. Arnasguneak babesteko eta sendotzeko hizkuntza politika berriaren oinarri gisa zenbait irizpide zehaztu dituzte. Euskararen lurralde eremu guztietan eragin behar dela eremu bakoitzaren errealitate soziolinguistikoari egokitutako politikak abiaraziz eta lurgune euskaldunenari motor eta lidergo rola aitortuz. Ingurune euskaldunena gainerako eremuetako euskararen indarberritzerako baliabide estrategiko bihurtu behar direla. Eta lurgune euskaldun horiek, bereziki arnasguneak, legez babestu behar direla beti ere kontuan hartuz Euskal Herria 3 administrazioetan banatuta dagoela. Ertz asko ditu, gauza asko daude hor, eta orduan iruditzen zaigu, proposamenak bai ala bai irekia izan behar duela, asmoa da alderdi politikoekin, euskalgintzako eragileekin eta gainerako erakunde publikoekin bilerak egitea, proposamen hau aurkezteko, haien ekarpena jasotzeko eta ahal den neurrian kontuan hartzeko. Garbi dago, hemen euskararen mundu hau mundu txikia da, ez gara asko eta ezin gara bakoitza gure kabuz ibili, elkarrekin egin behar dugu aurrera eta proiektu honen helburua ere hori da. Lurralde estrategia bat abian jartzea, guztion ekarpenarekin eta guztiok norabidean lan egitea. Ikusten duguna da, iazko uztailean azterketa demolinguistikoa Xiadeko egin zuena plazaratu genuenean, gero urrian nazioarteko konferentzia bat egin zen Azpeitian, arnasgunen gainean, eta pixkat hautsak arrotzen eta egoera pixka bat iraultzeko lehenengo urratsak egiten hasi garela. Eta, esperantza daukagu, gaur aurkeztu dugun lurralde estrategia honekin, behin betiko motorra martxan jartzeko, eta hori, esan deguna, udalerri euskaldunek izan behar dute euskalduntzearen motor. Hori agerikoa da, beste herrialdetan ere horrela da, eta horiek galtzen baditugu, hemen Euskal Herri euskaldunik nekez ezagutuko dugu. Berrogei minutu roken 10. edizioak 6.500 lagun bildu zituen Durangon pasaden larun batean. Antolatzaileek adierazi dutenez, ezen intzidentziarik izan eta jaialdiak ekarpen sozial eta ekonomiko egin die etxerat eta harrera elkartei.
Elkartasunez jositako musika eta jaigiro sano eta segurua izan ziren nagusi 40 minutu rock jaialdian. Hala jakinarazi dute antolatzaileek 10. edizio honen balorazioa eginez. Azaldu dutenez, elkartasun oihu eta aldarriak 4 haizetara entzun ziren. Izan ere, jaialdiak 6.500 lagun batu zituen Durangon. Ildo horretan antolatzaileen iritziz, herritik eta herriarentzat sortutako eredu batek hainbeste arrakasta izatea seinale ona da, eta horregatik nabarmendu dute elkartasunari eta presoen etxeratzearen aldarriari eusten dion komunitatea bildu zela 40 minutu rocken. Era berean azaldu dute jaialdiak iraun bitartean antolakuntzak ez zuela intzidentziarik jaso. Sortutako prebentzio taldea eta espazio seguruei esker lortu zela azpimarratu dute. Ez dituzte ahaztu asteburuan txanda desberdinetan lan egin zuten 500 voluntario eta antolakuntzako kideak ere. Horri guztiari esker ekarpen sozial eta ekonomikoa egitea lortu dutela iragarri dute. Etxerat eta harrera elkartei bultzada emanez. Azkenik urte luzeetan aitortuak izan ez diren eskubideen borrokan, herri libre eta preso eta iheslaririk gabeko bat eraikitzen jarraituko dutela argi utzi dute. Eta bihar banatuko dira zinemaren Goya sariak eta hainbat ekoizpen euskaldun daude lehian. Euskal zinemari erreparatu nahi izan diogu Aimar Erkiaga zinema analisia doktorearekin. Euskal zinema protagonista izango da larunbat honetan Bartzelonan banatuko diren Goya sarietan izan ere, euskal ekoizpenek izendapen asko lortu dituzte hainbat kategoriatan. Datu horrek agerian uzten du Euskal Herriko ikus-entzunezko sektoreak bizi duen une sendoa. Nik esango neuke Euskal Zinemak hainbeste izendapen eukitzea positiboa dela, ez? 2025 Euskal Zinemarentzako urte ona izan da, oso urte ona izan dela esango neuke. Eurukien duan Maspalomas Donostiko sail ofizialean, eurukien duan gaua, Pauluki joren gaua Sitxesen, Donostiko zinemaldian esaten esan Euskal Zinemaren loraldi batetan gabizela, bai zineman eta bai telesaien kasuan. Hala ere, zalantzati agertu da Erkiaga. Nik nire zalantza daukaraz, 57 badira Euskal Zinema lortu da esen izendapenak, eta pixkat Ramon Agirrek aipatzeban Euskal Zinemarekiko hausnarketa honen hildotik, esango neban 57 izendapen honetan badagoela niretzako Euskal Zinema ez dan, hainbeste ekoizpen dagozela, ez? Eta hausnarketa interesgarria plazaratu du Euskal Zinemaz. Niretzako da euskeraz erroatutako eta euskeraz egindako zinema da Euskal Zinema, Ramon Agirrek esaten beste da La Cine Basko eta ados nago, eta gero horbe esartzen da ekoizpenaren rola, ez? Euskal dirua dauk Euskal Zinema da, horbe badago, adibide nahiko kurioso batzuk, nire ustetan adibide nagusietako bat Los Domingos izan alda, Los Domingos goietara begira favorito nagusia da, Donostiko zinemaldira zita datora Lauda Ruiz de Azuaren pelikula, eta ez da Bilbon grabatu eta Lauda bizkaitarra izan, eta hor badagon Euskal ekipo bat pelikularen inguruan, pelikula erderaza. Hor nik badokate zalantza bati Euskal Zinema dan, edan Cine Basko, eta beste adibide batzuk esan duk oraindik evidentia bak dizenak, 57 izendapen honen barruan, behar ni badukara zalantzak, ez ia ze puntuta artean positiboa irakurketa egitea, ia ez gaitxun pixkat lausotzen gure bizta, eta nik esango nuke naiz eta Euskal Zinemaren momentuan batetan egon, egiz da Euskal Zinema ondo egoteko ez garela pixkat lore honetan jauzi bihar, zen eta 57 izendapen hauetatik, badauz izendapen batzuk niretzako ez dizenak Euskal Zinemaren barnean sartzen. Dena den Euskal Zinemaren egoera positiboa dela dio. Euskal Zinemaren egoera positiboa da, badaukaguz veteranoak dizen zinemagileak, hor sartu izango den duzan Moriartitarrak adibidez, eta badaukaguz izen berri haue bai, pelikulak lehengokoa bigarrenak etzen da esen zinemagile berrien pelikulak, eta hori argi eta garbi positiboa da. Igual badago bai, ez beste zinema mota bat egiterako orduan eskatzen da, nik behintzat bai gartzen dutela, igual Euskal Zinema badauko zela tropo eta arketipo oso konkretu batzuk, eta bai eskatuko nebala igual beste mota bateko zinema egitea, inkuadrotatik hain kanpo ez dagoena, hain industriala ez dana, eta horreri bai protagonismo pixkat emotia, bai zinemaldi ikuspuntutik eta bai basari ikuspuntutik. Euskal gobernuak jarriban araudi edo eredu baten ondorizo argizabal esan nuke gaur eguneko loraldi hau, zen eta badago incentibo fiskal batzuk Euskal Zinema babestu nahi dabenak, edo ez dakit Euskal Zinema danitza edo Euskal Herrian edo eaen grabatzen den zinema babestu nahi daben incentibo fiskal batzuk dago zela, eta honek ekarri dabena da, Euskal Zinema asko rodatzea ze merkea da, baina erabardinean
errodatzen dan guztia Euskal Herrian, lehen planteatzen eban Euskal Zinema eta Zine Baskoen arteko hausnarketa hori bultzatzerako gogoa esortzen hau, eta jasi puntutara arte beste Euskal Zinemak, los domingos izan aldan beste Euskal Zinemak ez daben Euskarazko zinema pixkat eklipsatzen, hori da ni sortzeraten zalantza nagusia. Eta Goya sarietarako kiniela eskatuta, honako hau egiten ausartu da. Kiniela bat egiterako orduan esango nuke bi pelikularen arteko Goya sarien aurrean gauzela. Alde batetik Kaneko zinemaldean estrenatu zen Oliver Lasse zuzendari galiziarraren pelikula daukagu, Sirat. Eta beste aldetik Los Domingosen kasua daukagu, nun Los Domingos nik esango nuke dela favorito Siraten kontran, nik esango nuke Los Domingos irabaziko da bela pelikula hoberenaren Goya, Donostiko urrezko maskorri irabazita gero dator, alo da Ruidazua, eta erabardina esango nuke bi pelikula hoen artean banatuko da bezala. Sari potoloak eta erabardian sari teknikoak. Nik Sirat oso pelikula tekniko bat modura ikusten dut, argazkia, soinu banda, produkzioa, makillajea, pelikula hau izango da nik uste dut erungo da esena izendapen eta sari gehien, eta erabardinean sari potoloak igual, Lauda Ruiderazuak erungo dituz, pelikula zuzendaritza esango nuke bien artean dagoela, Lax eta Laudaren artean dagoela esango nuke, eta erabardinean Euskal Zineman pixkate zentratuta edo ardaztuta, bai daukagula aktore eta aktrizen kasuan sariketa oso potente bat zen, eta dana ondo badoia, nire kinielak ondo asertaten badau, lau izen, eukiko dugu lau sari hauetan, aktuazioko lau sarietan, Jose Ramon Soroiz, aktore oberena, Candido Uranga errepartoko aktore oberena, eta emakumezko aktore benaren kasuan eukiko dugu Patricia López Arnaiz, eta emakumezko errepartuko aktore benaren kasuan eukiko dugu Nagore Aramburu. Nik esango neuke lau izen potente, euskal aktore oso kutxunak dizenak. Euskal Herrira zenbat Goya etorriko diren larunbat honetan ezagutuko dugu. Eta zinemarekin jarraituta Zine Euskadik honako proposamen hau egin nahi dugu asteburu honetarako. Adi. Detektibearen lanak jazarpena egitea dakar jagoletza. Superbilau bat. Hori jubatu bada. Txirp naiz, txirp detektibea. Bueno, oraindik ez. Txirp, Joni Hilseko ikertzailea filma otsailaren 26tik aurrera ikusgai egongo da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako areto desberdinetan. Zinema Euskaraz programak 2026 honetan estreinatutako pelikula errusiar hau euskarara bikoiztuta ikusteko aukera izango dugu. Ezer txarrik gerta ez da dino. Baina hemen ez da inoiz ezer txarrik gertatzen. Lapurtu egin dute. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak bultzatutako ekimen hau, herritarrei euskaraz bikoiztutako filmak helarazteaz arduratzen da, zinemagintzan euskal hizkuntzaren hedapena sustatzeko. Eko krimena! Bai, hori uste nuen. Zure laguntza behar dugu! Hori da jubaduak egingo lukeena. Film honetan, Joni Hilseko biztanleak hiriaren egunerako prestatzen ari dira. Bertan urrezko erlautza mitikoa erakutsiko dute, lekuko sortearen kutuna dena. Festa baino lehenago inor konturatu gabe, erlikia desagertuko da, eta denek txirpiri botako diote errua. Beraz, txirpen misioa, misterioa argitzea, benetako lapurra aurkitzea eta haranera bakea itzultzea izango da. Barruan dagoela sentitzen dut. Sartuko gara eta gero errefortzuak eskatuko ditugu. Txir detektibea eta urrezko erlauntza. Gure aldetik besterik ez, informazioa astelehenean izango duzu betiko lekuan eta betiko orduan. Gogoratu albisteak une oro gure sare sozialetan eta amaika.eu dituzuela eskuragarri. Garratz taldearen kanturik ez zuretzat abestiarekin utziko zaituztegu. Asteburuan, ondo izan astelehenera arte. Marra gorriak zeharkatuta, izgabe dago aiza
ederra bada Baiona. Logra